Maider Jantzi gonbidatu duzu saiora, Mikel, ezaguzu zergatik hautatu duzun bera? Bueno, hautatu dut Maider, zera alde batetik, elkarrizketa goxua egin zidalako, zera egunkarirako, garako aztaria da Maider, ez dut erran, beratarra da, eta liburua ikuste dut adirazi zidan, arreta ondi xamarrez irakurri zuela. Liburan bada poema bat Maiderren osaba bati dedikatua, lagun mina nuen. Eta bertzalde, Maiderrek idazten du, kazetaria da, baina idatzi ere egiten du, ongi idazten du, ongi idazten du, zutabeak, txepitiapan, garan bertan. Eta azkenik, azkeniko bola honetan, elkar maiz ikusi dugulako, bere seme joarekin eta ni edo gure bilobarekin. Adin bersukoa direlako, urte bete pasatxo, eta frankotan topo egin dugu eta asko hitz egin dugulako. Hori ilusia handia egin zian, egun batean deitu zidan, eta, baiezko eman izun momentuan, ja. Bai. Erran izun pensatzeko eta, erran zenidan. Pensatuko eta erran zenidan. Ez, joanen naiz, ados. Ilusia egin zian. Eta nire postu nintzen, ez? Hori da gainera... Ordurako liburua irakurrita zenuen, Maider? Bai, hainbat aldiz. Elkarrizketa egiteko irakurri non, ezaken noiz izan zen, apirilean izan zen justo? Apirilean behar bada. Bai, orkezpena eta nahiko azkar. Bai, liburua martxoan argitaratu zen. Hori da. Apirilean, segurazki. Hori da, eta irakurri nun pare bat aldiz, eta orain berriro irakurri dut, eta aldiro gauza desberdinak ateratze dituzu. Bai, ala iritu zait. Baten bat gustukoena duzu? Sabarena, adibidez, Txomini eskaini ziona. Bai, Pirata izeneko poema da. Berak aipatzen du besarkaren utziuen besarkaren arrastoa, eta horri buruz pentsatzen, ja 20 urte egingo ditu, hiltzela. Bai, ez du horra baina lagun mina nuen osaba eta ja ere txikitatik ezaguna dut eta hil zen gazterik, ez? Bai, 54 urtekin. Niretzat pixka bat, duda zenik ez dakit, liburu honetako kontu batzuek beti balio dute, baina bertze batzuk dire historio zaharrak nahi baldin baduzu, kontu zaharrak nahi baduzu eta ez nekien jende gaztiak nola irakurriko zeituen eta postu naiz Maiderrek bezala bertze gazteren batek, herriko bertzen batek eta interesantiarekin irakurri duela edo jakin dituztela gauza batzuk etzekizkitenak edo ez dakit, bertze belaunaldi bat zarete. Bai, horreri buruz aipatzen ala, bai, adibidez aipatzen zure etxea, Alkaiagako benta. Benta, bai. 1978 edo ez, poema hori. Eta hor, deskribatzen zuen mundu hori, nik ez dut ezagutu. Hemengoa da, baina da iragan joana, ez? Bai, hori da. Eta hori bere gustatu zait pila bat, adibidez poema hori. Ematen du ukitzen duzula, edo saintzen alduzula garaia, edo arnastu giroa. Egin zait agitz, zentzumen guztiak martxan jarri izkean, liburu orokorrean, Bai, poema hori berez, Alkaiagako benta ditzen diot, Alkaiagako benta, ni Alkaiagakoa bainaiz, eta sortetxeari buruz da, sortetxeak gorrintxea du izena. Baina hori denda zen eta jendea haunitz sartzen zen, eta helburua ez da nire sortetxea hitz egitea, baizik eta, Alkaiagako benta 1978, importantea da urte hartan nola bizi zen jendea, edo zenbat aldatu den ordutik honat, bizi modua. Nola sartzen zen etxe hartara jendia, zer sentitzen zuen, zer pensatzen zuen, zer hitz egiten zuen, gero hoxe, orduan telebista agertu zen, horrek zer eragin izan zuen gure bizitzetan, eta bar. Maider, zer esango zenidake azalari buruz, zer iruditzen zaizu? Gustatu zait, deigarria iruditzen zait, ikusgarria, bi adarroiek ez, Arkanbelearenak,
Eta gero hasieran kontatzen du metafora hori, umetan nola pentsatzen zuten, begiak aterako zizkietela, ez? Eta beraiek begiak behar zituzten mundua deskurritzeko. Iruditu zait superpolita hori. Eta gero nik intsektua ez dut ezagutzen, ezagutu dut orain. Eta horren arira aipatzen alda, liburu honetan naturak badula presentzia handia, eta garai batean egoten alzinetela berbada lotuagoak naturarekin gu baino. Bai, hori zugaski bai. Gu galdu ditugu bai hitzak, arkanbela bezala, bai ezagutza bat, ez zuhaitzak, olako intsektuak. Bai, alde horretatik ere liburu interesgarria da. Nire, lehenago aipatu dugu nola besartu nuen hizkuntzaren kontzientzia eta galdu bai nuen, galdu edo erdi galdu bai nuen, eta hori kontatzen da poema batian, hasi nintzenetik berreskuratzen, ikuste berreskuratze horrek berak ere ekarri nahuela gehiago galdu nuen lekura, eta gehiago erreparatzen diet bertako hitzei ere bai, arrazoi horregatik, ez? Hemengo hiztun honei eta begiratzen diet. Eta gero, espazioa beste lekura batera joatearekin, hor gelditu zirenak xoko batean, baina netzatzera izan du da, idazten dudanen berriz aurkitzea da, berriz deskubritzea, hor zeudenak pixka bat, hauts pixko bat gainetik estalita, baina. Mikel, liburu honen azken poeman diozu zoriona sinplea dela, baina zer egin behar da horretara iristeko? Hortaz ohartu lehenbiziko irakurri poema eta ohartu zoriona sinplea edo erraza izan daitekeela. Batzuetan nezesidaderik gabe gehiegi konplikatzen dugu edo gure bizitza eta gehiegi eskatzen diogu gure buruari edo zoriontsu izateko eta jakin balioa ematen dugunari eta ez hainbertze falta dugunari edo ustez falta dugun horreri, ez?